jaun Andreok, Bueno, jaun Andreok, espektakulo bat oso ona jarri digute Karrantzatik, bereziki zuzenean, Alkizako telebistarako, eta zuentzat. Kariño handiz eginda bereziki, zer jo, badakigu egin dutela, kariño handiz, bazekitelako etorriko zirela Alkizara, beste talde batekin egotera, eta prestatzen egon dira, zuen aurrean eta gure aurrean ere bai, egiteko gauza bat, maitasunez, goxotasunez, eta esan bezala kariño handiarekin eskeniko digutena. Beraiek, ikusiko dute nola egingo duten, eta beraiek egingo duten txantaka, eta aurkeztuko diguten. Ramon! Tore ikustera espetakulo, hombre! Nola duzu ikusiko espetakulo? Hombre, Ramon egon behar duzu hemen, hombre! Tenbora gutxi da, zuretzako ere bai egin dute, presentatu dute Karrantzan, zuk ere ikusteko, Ramon. Txala bera bat, hombre! Kaixo, lehen geru naiz, 11 urte ditut, Kontxa eskolan ikasten dut eta 6. mailara noa. Eta orain, Mikel Marquesen abesti famatu bat errezitatuko dut. Deitzen da Zure begiek. Eta gero, bihotzik gabeko panpina. Zure begiek! Mintzen naute, zure haua, beldurtzen nau. Niretzako nahi zinduket, sentimendu muga ezina. Urontzi bat naiz, nora ezean dabilen urontzia. Milarroken kontra jo dut, baina beti korrontea zure kostaldera garama. Zure begiek, mintzen naute, zure haua, beldurtzen nau. Niretzako, nahi zinduket, sentimendu muga ezina. Elur zuri, hotz-hotzez, egin dugun panpin motza, tripa handia eta zudur zorrotza. Denok entzun dugu, haren hitz-hotza. Non prestatuko dit urtu arte bakarria? Non prestatuko dit bihotza? Adizkide bat bazen orotan bihotz bera. Poesiaren egoek sentimentuzko betxoek aldanatzen zutena. Klasetako kantari bakardadez jozia. Hiltzen dioa ere barnean iraute. Oinaz ez ikasia, ikasia. Nun, ago. Zer garretan, gure bereko artera. Mendie garetan gora, horretzapetan gora, ez ez da irakutzara. Ezia urraturik libratuen kanta. Lotura guztietatik, gorputzaren mugetatik, azke sentitu nahi dit. Azken hartzauela, bertsorik sakonena. Inoiz esan ezin diren eta aritako herrien oiurik bortitzena. Nun, ago. Zer larretan, gure bereko hartzena. Mendie garetan gora, oroitzapetan gora, ez eta irakutzara. Zortzi, gehiago, 12. Autoa, ala berebi. Ni, txofer ikasten nabi. Gezurra, alergia. Nire autoa, 5 urpil. Guamara anai gara. Nondi jaiotzen da, nondi? Ni behintzat hori badakit. Gezurra, alergia. Zaguzarra, arrautzatik. Euskaldunok, itzaila garela entzunda lekuren batean.
Bakezaleak izatearen ordez gudazaleak garela. Arazo handiak sortzen ditugula, omenez esanak esan. Garazik adindu, gora Euskal jendea, umeak, mutil neska, gizon eta emakumeak, atzo eta gureak, hil egin zirenak, hil egin zituztenak, baitare jaioko direnak. Ozenki esan nahi dut, gora Euskal hizkuntza, baitare gure ikurriña. Euskal Herri osoan eta Euskal Herri guztiak gora Euskal izatea. Garrazik adinot, gora Euskal gudaria. Joakeak iban izkion, beria izango zen, ez zuen alde egingo. Mairan honela, ezen gehiago txoria izango. Mairan honela, ezen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. Eta horrek Erika gitarran daukagu eta Erika eta biok ilargia errezitatuko. Zaiozu horiari berriz ez gauzteko. Esan bakardadeari gaurez etortzeko. Eusten nauen soka zara? Itotzen nauena? Ametsak zortu zizkidana? Galtzen dituena. Zuretzat, ilargia lagunduko nuke gauero. Eta zu, itzu zabe bere herria ikusteko. Irrifarrez, ero minez, era betidazu negara. Nire zua, itxali da, ezara, gaueko izan, bakara. Ezara. Esan sentitzen dudana? Ez dela egia. Une baten sinisteko? Ez garen guztiak. Zuretzat, Eta orain, ni nire aitaren etxea errezitatuko dut. Nire aitaren etxea defendituko dut. Otsoen kontra, txikataren kontra, ikurriraren kontra, justiziaren kontra. Defenditu eginen dut nire aitaren etxea. Galduko ditut, hasiendak, soloak, pinudiak. Galduko ditut, korrituak, errentak, interesak. Baina nire aitaren etxea defendituko dut. Ama, kenduko dizkidate, eta eskuekin defendituko dut nire aitaren etxea. Eskuak ebakiko dizkidate, eta besoekin defendituko dut nire aitaren etxea. Besorik gabe, zorbaldi gabe, bularri gabe, utziko naute. Eta arimarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Ni hilen naiz, nire arima galduko da, nire askazia galduko da, baina nire aitaren etxea iraunen du zutik. Aita semea Kaixo, ni Araia
dizuet. Iñaki eizuen direna da. Ene maitea nauzu, bihotzetik desterratu. Nola jakin duzu, hainbeste zaitu dela maitatu. Eta nere zuaz, ninez ez zara urtu. Aitormena abestia abestuko dut. Ertzainaren eta Orearen abestia da. Eta rock talde bat da. Orain, aldera zue lagundu gazteko. Ez dira Betiko garai honenan, azken finean gizaki hutsa gara, barearen ostean datore kaitza, uda berririk ez guretzat, denborak aurrera eten gabian, ta orain ezin eutxi izan ginenan, rutinaren morroiak bihurtu gara, lastan alen baino lehen azkar gaitetzan, ohartu gabe arrunt bilakatuta, ohartu gabe heldu gara mugara, mundua jautsi zaigu gainera, maitiaren baino lehen azkar gaitezan, ez dakigun ondagoen oberena, bila dezagun beste lekuetan. Bai, zindagizu, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain maitialen baino lehen azkar gaitezan. Ni Mario Jose naiz, 12 urte ditut, Kontxerka estetxean ikasten dut, lan estelan bizi naiz. Ni Espainiako ez naiz, Bogirakoa naiz, eta orain eskutitza egingo errezitatuko dut. Gero zorionak zuri eta iria. Idoia, zer moduz, gaur beti bezala zuta esaletuz. Badator, horrela, gazteren gonen gara. Itxasoko olatuen eskutitza ekarri dute. Zure hitzak irakurtzen, gehiago naiz maite nintzen. Zuretzat musu bat, motilau dakizun hemendika. Itxaso anzean, bide luze batean. Kontxak eskolako ikaslea naiz, eta Euskorriren abesti bat errezitatuko dute Euskal Herrian euskaraz. Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Bada garaia noizbait dezagun gu da hori gal edo irabaz. Zabal bideak eta ireak gure hizkuntzak har dezan arnaz. Bada garaia noizbait dezagun gu da hori gal edo irabaz. Euskal Herrian euskaraz hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure harima hiltzen usteko bezain odolgalduak ez gara. Euskal Herri euskalduna irabazteko eguna, pazientzia erraurretik behar duguna. Ez aldakizu euskara dela euskaldun egiten gaituena, zer Euskal Herri litzake bere hizkuntzak ere galtzen duena, ez aldakizu euskara dela euskaldun egiten gaituena. Kaixo, ni naiz, 11 urte ditut eta Karrantzan bizi naiz. Kontxa eskolan ikasten dut eta hemen errezitatuko dut. Marinelaren zain, pobreza a los 10 años. Anoche cuando dormía, una poesía dedicada a Antonio Machado eta siempre te recuerdo. Marinelaren zain. Arotxa, zuen alaba bat, zenerriko zamargarriena. Bi gizonek nahi zuten jabe izan, bere bihotzek nola esan.
Zer dun, nire alaba. Marinela maite dut, aita. Ez hartu ulertzen, ezinezkoa da. Jauntxo da iretzen maitia. Orduan, dena egarriak ziren maitasun ukatuarentzat. Jauntxoa dator eskubira, Marinela Irlandara doa. Ala izan zan, eskontz behartuta. Aberatzik ez zirenan, eta guztiak dantzan, guztian alai. Mailez berdinak agaztuz. Zer dun, nire alaba. Marinela maite dut, aita. Ez hartu ulertzen, ezinezkoa da. Jauntxoaren emaztea zara. Oraindik ikus dezakegu alaba hura lehioan. Marinelaren zain, itsasoan du itxaropena. Eta orain, gure artista izkaterrek oso zaila den gauza bat egingo du. Poesia bera, 3 hizkuntzatan esango du. Euskeraz, erderaz eta ingeles. Aupa, Iskander! Un día madre me llevó al mercado. Allá me compró un pollito. Estaba dentro de una caja de cartón. Mi madre puso la caja en mis manos. Podía sentir las pequeñas patitas en las palmas de mis manos. Un libro es eso, una caja de cartón con algo vivo dentro. Behin ama kasokara ninduen. Han, txito batean zizidan. Txitoa kartoizko kutsa batean zetorren. Ama, nire eskoetan jarri zuen kutsa. Senti nezake nire esko horretan txitoaren hanka txikia. Liburua horixe da, kartoizko kutsa bat, barruan zerbait bizia duen. Was my mother took me to the market. She was me a baby chick there. It came a cargo of rose, mama put the rose into my hand. A book is put that. A cargo of rose with something a little inside. Eta orain zergatik abestia errezitatuko du. Zergatik hasi. Egunen batean, bukatu behar zuen. Zergatik bizi. Egunen batean, hil behar zuen. Hil behar zuen. Zergatik maita. Egunen batean, ahaztu behar zuen. Egunen batean, agortu behar zuen. Zergatik dior. Erantzunei daukaten galderak ez egiten. Enbeste dugora alferrik ematea. Kaixo, bi hoier naiz, 12 urte ditut, eta Karrantzako eskolan ikasten dut. Hain zuzen ere, Kontxa ikastetxean, zigarren baila. Guk euskaraz abestia unkerena errezitatuko dut. Jose Antonio Larrañaga, ezagunagoa Urko ezizenarekin euskal abeslea da, eta Frankoaren diktadura gaitik oso zaila zen abestea, ekintze politikoa baizen. 1970 hamarkadan, 1970ko hamarkadan lera bat. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten. Handik, nekez. Horein zuen ditute zuen indarrez, euskara, itxas urdin eta zabal bat izanen da. Eta guria da. Nik eta zu egin behar du Euskal Herria gure buru. Infinitu. Jose Antonio Mazabalena. Zenbat urtanta daude itxasabalean. Zenbat izar, zer urdinean. Zenbat letra, liburuetan. Zenbat minutu ditu mundu zar honek. Infinitu. Zenbat musu bana
heldu dira maitasunaren kutsatik. Zenbat marko izuri dira sufrimentuaren ontzitik. Infinitu, baina infinitu zenbat da izu. Markoak purtan eta bihurtzen direnean. Minutuak letra eta izarrak musu, infinitu zenbat den orduan jakingo duzu. Kaixo, nik batxi naiz eta azken agurraren negarra errezitatuko dut. Nora zoaz esko zebe arma horiekin eskuetan. Armen hartxera deitzen daute, krantzen aldera. Armen hartxera deitzen daute, krantzen aldera. Euskal Herritik urrunduzta atxerira joana, asenegar entzuten duzu Euskal Herrietan. Asenegar entzuten duzu Euskal Herrietan. Kaixo, nire handi naiz, 12 urte ditut eta Montza eskolan ikasten ari naiz. Kaixo, nire handi naiz, 12 urte ditut eta Montza bizi naiz, eta Montza eskolan ikasten ari naiz. Amets bat errezitatuko du. Araitz Teletxea eta Mario Zabaliegi Amets bat izan du ezizkoz, amets bat zure besoetan babestu guri, maitasuna eskaini. Maitasuna isiltasuna da. Eta ez badut itxi, isil egoten dut zure aurrean. Azbelenean bidaramu, ezin ez behar nago, sabeleko kalambrea, ezin dute jago. Ta zer ondo pasatu nu, ura gauan txokoan, denbora luze batean, gogoratzekoan. Ikasketak astu ditut, neska gutxi nagoen eta. Farra hon bat botatzeko, ez nu nahi txakirik falta. 7 egunetatik behin izaten da larunbata. Formal ibiltzen naiz, baina begira gozen zer diran. 22 garagardo eta 4 lintori segidan. Azkeneko Coca-Cola, kalte egin ote zidan. Azbelenean bidaramu, ezin ez lertzean nago, azte buruetan badakizu, etxean gelditu. Ta zer ondo pasan nu, ura gaua txokoa. Buru, nire partetik gorentziak, buru gominari. Goizeko 5 ez gero, ez dut ezer gogoratzen. Balantzaren urratxetan, zapatari gabe nintzen. Eskerrak, nire galtzetan, ez zen txamponi gelditzen. Urrengoan emango dut, gizon zintxoaren kanta. Berantu baino lehenago, egin beharko dut kanta. Urrengoan izango da, hau, bueltarik ez dauka. Lautegiako itoiztaldearen abesti bat da. Euskarazko abesti garaikideen artean joena eta ezagunena da. 1988an izen bereko itoitz taldeak kaleratu izan zen. Ordutik hainbat taldek abestiaren bertsioak kaleratu dituzte. Guk laukote bat gara eta lautegiatuaren abestia errezitatuko dugu. Erikak gitarran dugu, espero dugu zuen gustokoa izatea.
horretagatik.